etxetikan, nola ez, etxetikan bilkura hau jarraitzen ari zaretenen. Besterik gabe, Jose Luis, momentu batean barkatu baino, gazteko herriak gehan inen, esaldi bat bakarrik esan dugu eta bagoaz, instituzio honek gure hitza errespetatzen ez duenez, eta gure arazoari momentuko irtenbiderik emanez, eta arazoa luzatzeko bidean jarraitzen duenez, garbi utzi nahi dugu, mezu honen bidez, espalak aurrera jarraitzen duela, eta gazteok erasoen aurrean tinko jarraitzen dugula. Kalean nahi balima gaituzue, kalean aurkituko gara.